Guatemalan jaiotako gabiriarra da. Eraitz irakaslea da, Beasaingo ikastolan eta aurrezkuntzako gradua ateratzen ari da. Gurekin da, Eraitz Gorrotxategi. Kaixo, Eraitz. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eraitz, zu Guatemalan jaio zinen, gabiriarra zara. Zein da zure istorioa, zenbat urterekin etorri zinen onera? 8 hilabetekin adoptatu izan nintzen, eta nire kasun familia itxama eta aizpa irue juntzien nire bila Guatemala, bidai bat inez. Ederki, beraz, gurasoak eta bi aizpa, esango dugu hori dela zure familia, ezta? Zer moduz gabirian? Jode, kategorin. Bai, ezta? Gustora, oso herri euskalduna da gabiria gainera, ezta? Bai, egia esan, bai. Nola gogoratzen duzu esate baterako ikastola garaia? Zoriontsu, oso zoriontsu, ze egia da garai hartan ni ikastolan sartu nintzenen, oso ikastola txiki ezala, oso, ez dakit, familia erra bezala, dana txikie, dana bildue, orduan alde hortatik ez dut arazoik euki, eta oso eskertuta, ez? Egia da gaur egun, oendikan adopzioen ingurun badarela tabuk eta hitzein beharrak, eta lanketa hondik iteko, baino garai hartan hola jaso ninduelako eta hola hartu ninduelako, ez dut hola traba hondik euki. Guraso biologikoak ezagutzeko historia desberdinak entzun ditugu orain arte. Zuk ere zure buruari galdera asko egin dizkiozu? Bai, eta galderak bai die txikitatiko hain arte egunerokotasun baten iten dien galderak, edo norbere burui egunerokotasun baten ite zaizkion galderak, eta iruditzen zait da normalidade baten sartzen diela azkenen gure egoeran. Eta zuk erantzunik bilatu duzu edo topatu duzu, zure galderei dagokienez? Enez jarri bila. Egia esan, galdera batzuk bai, eta horiek txikitan izan dituten hainbat galderan ingurunez, eta horiek bai, guraso inez eta hola, baina nire famili biologikon ingurun ni behintzat enez jarri horren bila, eta momentuz ez dauket asmoek. Dena den, 18 urterekin jakintzen nuen okerrezpa gaude zure adopzioaren esango dugu errealitatea zeintzen, ezta? Bai, gutxi gora bera. Egia da betidanik erantzun bat eman izan diatela, ez galdetu izan detenen etxen, eta zeatik izan naiz adoptatue, edo zeatik ni, edo igual zure guraso biologikok edo ni sortzeko hazie jarri zuen bi pertsona horiek ezin nindutelako zaindu. Eta igual ezin ninduten zaindu, eta hori izan da eukideten erantzune. Eta bai izan da, hola. Gero paperak irakurri ditutenen da, hola, bestera batea idatzita eta hori bai, baina erantzune azken finen hori izan da. Netzat, nahi deigarria ez, ze oso normala eta natura iritzen zait ez da, baina Mikelek ama aita ez, nola erabiltzen duen edo momentu batean ez, Eraitzek esan du ez, azia ez, eta jarri zutenak ez da, bakoitzak nola bizi duen ez da, eta nola sentitzen duen ez da, eta justu hortik egin nahi nizun galdera ez, nik askotan pentsatzen duelako honi bururez. Uste duzu Eraitzen odolak eta abizenak bizi garen Euskal Herri eta kultura honetan gehiegi lotzen gaituela alegia biologikoa sakratua eta bestea sekretua? Egia da nik familie kontsideratzen dutela harremanak ikendon hori ez. Ze odola izango da, baina askotan odolak ez daukezer ikusik benetan sortzen duzun familia horrekin. Ze familia izango da bat etxekoa, beste bat kuadrilan sortzen duzun familia. Azkenen pertsona batek familia ugari izan ditzake. Eta nik hori pentsatzen dut. Eraitz, hemen hitz egin nahi dugu baita ere, hasi gara dagoeneko, ez da, adopzioak izan ditzaken, ondorio batzuei buruz. Esate baterako hizkuntzarekin, zuk arazorik izan duzu? Nik hizkuntzakin noendik gaur egun jarraitzen dut, tirabira batekin, eta hori lotuko nuke arrazismokin. Ze, egia esan gaur egun noendik kalen nahi gerturatzen zaiten dozein pertsonan lehenengo hitze gazteleraz da. Eta ni 8 hilabetetatik gabirin bizi naiz, nire gaztelera maila justuko izan da beti. Orduan, nahi gerturatzea pertsona bat nire azal kolorea ikusita eta nire fakziok edo ikusita gerturau eta gazteleraz mintzatzek bai eraite itela barne pentsamendu bat edo zerbait esaten dona, zeatik gaztelera zitzein ni betidanik nire hezkuntza euskalduna izan baldin bada. Zure Euskal Herriko familiara itzulita,
tatuaje bat omen daukazu, beraien omenez, edo gurasoen omenez okerrezpa gaude. Bai, alaxi da. Erakusterik izango zenuke? Bai, ez daukit arazoik. Ara, Hemen Eta ea dauket. zer jartzen duen, edo gure kamarak ikusi dezaken? Bai, Ara? baitu. Hemen dare, aike ama, eta azpin jartzen do pitusi eta poxpolina. Horrek zesan nahi do, betidanik deitu izan diatela, hola, etxen, mote kariñoso bezala, ez? Pitusi, poxpolina eta orduan. Egun baten, oain dala, ez dakit, urte bete eta piko, esanen idatzi dizkezue papel baten nola deitze zeniaten txikitan, edo deitzeko euki dituzun joerak edo hitzoik favorez. Eta, bale, beste, idea burun nebilkilako. Eta idatzi zituzten, eta aurten, aman urte betetzeune aprobetxauta, maiatzako 22 esanean, ama, indezazakuet zuri opari bat zuta biok lotuko gaituna? Eta ez zeuken ideik, zerre batez. Eta esan zituen, bai, lasai. Eta hartu nun txandea tatuaje dendan eta dana, inun, eta ondoenen junintzen amana. Ama, esan iztuen opari bat inbar niztula, hola eta hola. Eta etzon bate espero, oso emozionauta eta hola ibili ginen. Eta, hoxe, bate espero ez duen opari batetik sentitzea adopzion ekarri dezun alaba horrek hainbesteko miresmena dizuela edo hainbeste maite zaituztela, iruditzen zait nahi baita oparita detaile politoa dela. Hortxe da, odoleko bat, hortxe, garruia. Eraitz, argazki bat ere ekarri diguzu, argazki kutxun bat, ikusiko dugu, eta zuk azalduko diguzu. Hementxe ikusiko dugu, dagoeneko pantailetan ikusten dugu, baina hementxe. Hauxe, ez da? Ara? Bueno, ipuina ikusten dugu oso interesgarria dela, naiz alderantziz egon. Hoxe, behar. Mundua bezala pixka, ez da ipuina ere. Baitu, ez dakit, argazki, hau, ikusten zuen bezala nire haurtzaroko argazki bada. Etxeko sukalden ateatako argazki da, eta, argazki honek asko esan nahi du, beste argazkik bezala, baino oso kurioso iritze zait, ze txikitatik adoptatu izan den ume bat, xenpelarren apustue, liburue, irakurtzen aitzea, gaina alderantziz, kriston kuriosoa iritze zait, ze hoi da benetan transmititu nahi izan diaten euskal kultura honen barnen, eta gabirin lurrera honunez, benetan euskeran ze kultura dauken, ze inguru dauken, eta olako gaiek txikitatik jorratzea eta benetan horrekiko interesa azaltzea ni momentu hortan alderantziz eukitare, ez dakit, sekulako iruditzen zait. Xenpelarra aipatu duzularik bideo batez esango dugu zure aizpa, Euskadi Irratiko kazetaria ezagutzen dugu, eta Hitza Jolas bertso irratsaioaren aurkezlea ere hortxe dago publikoan gainera, hemendik ikusten dugu. Ondo lagunduta etorri zara? Oso ondo. Bai, ez da?